Euskal Herriko Unibertsitateko 927 ikaslek jasoko dute Erasmus beka urtengo ikasturtean. Europatik 110 euroko diru laguntza izango dute Europako unibertsitateetan ikasteko. Ikasle gehienak irailean joan ziren atzerrira eta beste hainbat otsailean joango dira. Euskal Unibertsitatetik ikasleek dirua kobratzeko arazorik ez dutela izango esan dute. Euskal Herriko Unibertsitateak momentu honetan, une honetan dituen informazioekin transmititu behar duen mezua hori da lasaitasuna. Guk badaukagu dirua, ari gara ordainketak egiten eta horrela jarraituko dugu. Oro har, 1300 Erasmus beka eskaintzen ditu Eusko Jaurlaritzak urtero. Isabel Celaá Hezkuntza Sailburuak programarekin jarraituko dutela esan du. Guk gure diru laguntzarekin jarraituko dugu hori ziur. Orain dela 25 urte jarri zen martxan Erasmus programa, baina datorren urtetik aurrera jarraipenik izango duen ikusteko dago. 13tik aurrera hasten da Erasmus programaren beste urrats bat, izen ere badauka diferentea, Erasmus for All izango litzatekena, eta hor badakigu nobedade asko etorriko direla. Eta nobedade horien artean bata da diruak, Europan horretara bideratutako diruak nola birbanatuko diren. Eta hor bai etorri daitezkela estatuen arteko diferentziak. Azken 5 urteetan Euskal Autonomia Erkidegoko 6.000 ikaslek jaso dute Europan ikasteko diru laguntza. Era berean 4.000 atzerritar etorri dira gurera.